Erta da. Hirugarren aldia da, alkate izateko aurkezten zarela. Zer nolako sentsazioak dituzu oraingoan? Nerbioak galdu egiten dira ala erantzukizun gehiago? Bueno, beti, hasi aurretik, ba, nabaritzen da, ba, hori, ez? Lasterketa bat hasi aurretik, edo partida bat hasi aurretik dituzun nerbio positiboiek, baina, bueno, ja, behin hasita, atzo, ja, eman genion hasiera, eta orain, ba, bueno, ba, ez dago atzera jotzerik, beraz, animatua, eta indar, eta ilusio, eta konfiantza handiarekin gainera. Deigarria da, alderdi politiko batek bere inkestak publiko egitea, eta ala egin zuen PSN-ek, eta horren arabera, Iruñeko alkategairik ezagunena, zuzara, galdekatuen 183,5-arekin, nola bizi duzu, alako datua jaso izana, zerretak kompetentziaren inkesta batetik? Bueno, en fin, altura hauetan inkestei eman behartzaie, pues hori, eman beharreko garrantzia, ez gehiago. Argi dagoena da, inkesta guztiak kokterera batetan sartzen badituzu, ongina astu eta gero bota, ikusten dira bi gauza oso nabarme. Hori inkesta guztien metaketan ikusten da oso ongi. Bat da, Iruñan eskuinak ez duela gehiengo absolutu aterako, hori oso garbi dago, eta beraz, beste aukera batzu irekiko dira, eta bigarren gauza, ikusten den bigarren gauza argita garbi da, EH Bildu dela aukera bakarra. Gainontzeko hautagaiak nola ikusten dituzu? Bueno, ekarri dituzte, ez dakit, oso politikari importanteak esango nukenik, oso ezagunak, eta ez dakit, ibilbide luzekoak esango nuke. Esan dezakedana da, hori bai, nabaritzen dela jauzkari edo paragaidista desente daudela, ez? Ematen du batzu daudela, ba hori, ez? Ba, Iruñeko hauteskundeetan zer gertatzen den zai, pues hori egan egiteko Madrilgo senatura edo kongresura edo Estrasburgora itzultzeko, ematen du hori, ez? Badagoela paragaidista desente, eta guk eskaintzen duguna da justu kontrakoa. Gure zerrendan ez dago jauzkaririk, ez dago paragaidistarik, eta hemen gaudenak, hemen gelditzen gara Iruñan lan egiteko gertatzen dena da gertatzen dela. Akaso agian adibide deigarrienetako bat ere bada Carlos García Adanero hautetxi bilakatzen baldin bada, ea zer egingo ote luken, ba, Madrilgo kongresuko eserlekuarekin, ez da? Bueno, pues adibide ona da, ez? Nik uste dut García Adanero jarri dutela Iruñan, ba, tiroi haundia duelako eskuinean, eta batez ere muturreko eskuinean, Madriden izandako hori, ez? Ba, parte hartzeak eta oso famatuak bilakatu dira, boxen txaloketak eta izan dira etengabeak, eta beraz, jarri dute hor, eta, bueno, nire beldurra da, hori, ez? Behar bada izan daitekela sorpresetako bat, eta behar bada UPN-eri desente kendu ahal diola. Estrategikoa izango da, hauteskundeek emango duten indar banaketa, bereziki parlamentu eta udal arteko negoziaketetan, esan daiteke zubiak ere, egon daitezkela negoziaketa hoietan, akaso, uste duzu zure iritziz batak bestea baldintzatuko duela? Ez dakit baldintzatu, nik uste pasaden, amaitu den legealdi honetan, EH Bilduk erakutsi du Iruñan, noski baietz, ez, PSN-erekin eta gero abairekin, hau da, ez, oposizio guztiarekin akordioak iristeko gai izan da, baina gauza bera gertatzen da, EH Bildu oso importantea izan da baita ere parlamentuan, eta Madrilen zer esanik ez. Beraz, erakutsi duena, bada hori, ez, EH Bildu, hori, ez, benetan fidatzekoa dela. Eta, noski, espero duguna, baita ere, logika elementala, oinarrizkoa jarraituz, nola baiteko parekotasuna egongo dela, alderantziz gertatzen denean, eta nola baiteko korrespondentzia egongo dela, noski baietz. Gainera hor, aldaketa esanguratsuenetako bat ere badaukagu PSN-eko alkategaian, atzera pauso eman duen Maite Esporriñek, eta bere ordez Elma Saiz daukagu. Aldaketarik ekar dezake honek alkate berria hautatzeko garaian?
Bueno, Maite Espornek egia da etzuela oso fin jokatu orain dela lau urte, hauteskunde gau horretan mundu guztiak daki, berak esan du baino gehiagotan hortan konfunditu zela eta gainera gero lau urteetan lan egin izan dugu elkarrekin batere konplexuri gabe eta batere arazori gabe eta aurrera atera ditugu elkarrekin gauza asko eta asko adibidez pandemiaren garaian, ba jendearen sufrimendua arintzeko. Orain, ez dago bera, baizik eta Elma Saiz, nik uste benetan gakoa ez dagoela hainbeste kasu honetan bi protagonista hoiengan, baizik eta arazo zoritxarre sakonagoa da, ez? Hainbat partidutan Iruñarentzako importanteak diren gauzak ez dira Iruñean erabakitzen. Eta hori bai dela benetan dramatikoa. Ze azken finean, eskuina, gobernuan, edozein gobernu batetan, edozein instituzio batetan izatea ez bada ona, horrek balio du Madriderako, baina baita ere Iruñerako. Hau da, Madriderako txarra dena ezin da ona izan Iruñerako. Eta beraz, saiatu behar dugu eta ahalegindu behar dugu guztiok eskuina instituzioetatik aldentzen. Mm-hmm. Bixate, azken lege gintzaldi honetan, bazure irakasle ogibidetik kanpo ikusi ahal izan zaitugu, zer eta oposizioan ibili zara, nola baloratuko zenuke lau urte hauetako lana? Bueno, lau urte hauetan ibili naiz oposizioan lanean eta baita ere irakaskuntzan, Osea, bueltatu nintzen, alkatetza galdu genuenean, eskatu nuen espresuki nahi nituela nire klaseak berreskuratu, klase ematen egon naiz, arte historiako klaseak, disfrutatu dut pilo bat eta egin dut, ba, benetan nire bizitza guztian zoriontsu egin nauena. Horrekin batera noski oposizioan egon naiz eta esan dezakedana da maila pertsonalean nahi baduzu asko ikasi dudala, asko ikasi nuen alkatetzan egonik, baina oposizioan egonik baita ere eta talde bezala hori garrantzitsuagoa baita iruditzen zait lau urte hauetan jarraitu dugula formatzen eta orain badugula talde bat benetan prest bihar bertan lan egiten hasteko bihar bertan hasteko hiria berriro gidatzen. Mm-hmm. Atzo bertan itxi zen legegintzaldiko azken udalbatza Enrique Maiaren agurra, ba mingoztua bukatu zen, ba jarraitzen dulako hor, uko eginez labaren terraza baimenari, azkenean Nafarroko gobernuak emandu baimena, Nafarroko auzi administratiboaren epaiari jarraiki, mugimendu euskaltzaleak kezka sentitu beharko luke halako jazoerekin. Bueno, Iruñan, zoritxarrez, Nafarroan, oroar aspalditik dakigu ozongi ezagutzen dugu zeintzu diren, ba hori ez, ba Navarra Sumaren kasuetan, UPN, PP-ren kasuan, ba hori euskararekiko jarrera prest daude edozein gauza bat egiteko. Hain da logikoa, hain da evidentea labarekin egiten ari den bidegabekeria, zen bakar-bakarrik honi jarri altzaion izen bat, eta izen hori da prebarikazioa. Enaiz ni, noski, hori erabaki behar duena, epaile batek baizik, baina, bueno, ikusten ari gara, momentuz, ez bakarrik maila politikoan, baita ere judizialean, tan oso garbia izan da horren arira, udala gaizki ari dela jokatzen, eta baita ere arartekoa. Beraz, nik benetan espero dudana da, ahalik eta lasterren labarekin egiten ari den bidegabekeria hori soluzionatzea batetik, baina baita ere ondorioak izatea. Repikatzen dut, nire ikuspuntua paletik, hau prebarikazioa baino haratago joan da. EH Bilduk 302 neurri proposatu ditu, hitzez hitz esanez ere mailaren hondamendia gainditzeko, hori adierazi zen apirilean, neurri sorta horien lehentasunak zeintzuk dira? Bueno, 302 neurri horiek hemen batzutan badirudi dela lasterka berria zeinek jartzen dituen neurri gehiago. Guk 302 jarri ditugu, ba benetan pentsatzen dugulako 302 neurri horiek oso importanteak direlako. Horren baitan daude 25 proiektu estrategiko eta ez bakarrik hori, baizik eta auzo plana eta horretan 302 neurri garrantzitsu hoien artean, adibidez, ba zaindu dugu auzo Iruñeko auzo bakoitzarentzako lau proiektu estrategikoak egongo direla. Helburua noski, ba hori, iruindarren bizitza hobetzea. Hori da. Eta haien artean zein azpimarratuko nuke? Hombre, esan ahal dizut, adibidez,
udal gobernuan sartu eta egingo dugun lehenengo gauza da martxan jarri etxe bizitza plana. Ez, iruditzen zaigu benetan, Iruñan arazo haundi bat, ez aurrezki toki guztietan, baina Iruñan momentu honetan prezioek ba, jodute, ba, hori ez, gehiengo historikoetara. Eta hori doa gazteen kontra, eta baita ere, ba, hori ez, egoera larrian daudenen pertsonen kontra. Beraz, hori izan daiteke lehenengo neurria. Badira asko, ikuspuntu guztietatik, adibidez, badago baita ere espazio publikoari dagokionez ilusio handia egiten digu behingoz birmoldatzea Sarasate pasealekua, baina nik gauza guztien aurretik jarriko nuke hori, etxe bizitza plana, politika sozialak eta Iruñak garai batean pasaden legealdian izan zuen lehentasun protagonismo hori estatu mailan adibidez berdintasun politiketan ba baita ere hori berreskuratu nahiko genuke alik eta lasterren. Etxe bizitza aipatu duzularik, etxe bizitza lege berriarekin Iruñako hainbat gune eremu tentsionatu izendatuko zenituzke? Bai, bueno, osongi dakizuen moduan EH Bilduk parte hartu izan du lege hoien sorreran eta berehala gu lan egin izan dugu, pues hori, ez? Aberrian nola aplikatu daiteken hori. Nik esango nuke oro har Iruña herria eta beraz ez bakarrik Iruña baizik eta inguruko herri eta gune guztietan nik uste dut arazo handia dagoela etxe bizitzarekin, segurazki batek esango zuen Nafarro osoan eta Euskal Herria osoan eta arrazoi guztiarekin, baina nik uste adibidez Iruña herrian alde zarrean bada benetan momentu honetan oso urgentea zonalde tentsionatu bezala deklaratzea, batez ere ba hori ez, freno nolabaiteko frenoa jartzeko prezioen igoerari eta alokairuei. Aipatuko dugu ere alde zarra, gustatuko litzaidake, hain justu jaia eta turismo ereduari lotuta ere, bertako bizilagunak kexu dira ba, festa giroaz, eta zehatzago esan da, ba, ostegunetan antolatzen den joebintxoaz, nola kudeatu beharko litzateke hau? Bueno, oso zaila da, oso zaila da, ze alde zaharrean uztartu behar dira, ba bueno, pues bi elementu, bata da noski jendearen, bertan bizi den jendearen eskubidea, atxedena izateko, noski baietz, eta gero egia da ere Iruña eta iruindarrentzako auzo alde zaharra ez dela beste edozein auzo bat. Kontua da, behar bada orain momentu honetan, ez neurri potoloak, ez dakite nolabaiteko dekretu handiak ezin dira egin hori bideratzeko, baizik eta txikiagoak diren neurriak. Eta neurrien artean adibidez bat izan daiteke, ba, pentsatzen joan behar dugula alde zaharra deszentralizatu behar dela. Ez da logikoa Iruñan antolatzen den edozein lasterketa, edozein, ez dakit zertamen, edozein jai, edozein gauza, ez beti alde zaharrera jo behar duela. Guk esaten duguna da Iruñan badaudela beste gune batzu, benetan oso onak horrelako gauzetarako, adibidez Larrunako parkea, edo Gotorlekua, edo Antoniuti parkea, edo, en fin, badira, toki asko eta poliki jo behar dugu hortara, deszentralizatzera, benetan, momentu honetan, saturazioa dagoelako. Hortik aurrera, irakaslea naizen aldetik, nik beti pentsatzen dut, edozein gizarte batetan, zor daitezken aldaketa sakonak, sortzen direla eskolan eta familian, eta edukazioa honetan ere oso importantea da. San Ferminak bera afera politikoa da, eta nabarmentzeko esango nuke irrintzipeinak ere bautagaien arteko eztabaida antolatu zuela. Alkate baldin bazara, zer nolako jai eredua proposatuko duzu, eta mailaren gobernuak utzitako jaien programa bere horretan mantenduko zenuke, ala ezarriko zenizkioke aldaketaren batzuk? Seguro aldaketak ezarriko denituzkela edo ezarriko ditugula. Eredu guztiz ezberdina dugulako. Nik benetan abia puntu bezala beti esaten dut gauza bera. San Ferminak sortu ziren herri jai bezala espontaneoak eta popularrak eta San Ferminetan benetan berezia den guztia sortu zen modu espontaneo batez. Beraz, instituzioen papera ezin da oso, takit, oso protagonista izan. San Ferminak ez dira inoiz izan jai enboteiatuak, alderantziz, herrikoiak eta espontaneoak. Orduan hori
bat. Gero egia da, hobekuntza ildo nabariak daudela. Bat, noski, da berdintasunari dagokionez. Horretan lan polita uste dut egintzela Zorigaiztoko lamanadaren incidentea eta gero, eta pentsatzen dut horretan Iruñak jakin izan zuela, ba hori ez, lehen mailan jartzen, estadu mailan eta zango nuke gehiago ere. Hori da hobekuntza ildo nabaria. Bigarren hobekuntza ildoa dudari gabe ba hori ez, ba jasangarritasunari dagokionez. Ezin dira San Ferminak izan plastikoaren jaialdia. Eta beraz horretan, ez, zarata bai noski, baina batez ere garbitasuna izan behar da beste hobekuntza ildo bat, jasangarritasuna. Eta hirugarren hobekuntza ildoa da parte hartzearena. Ikusi dugu azken urteetan nola berriro alkateak protagonismoa hartu nahi izan du horretan, eta guri gustatzen zaiguna da oinarrizko elementuetatik hasita, ba hori jendeak erabakitzea, adibidez txupinazoa zeinek botako duen. Iruñetik kanpo begiratuta behar bada, ba, ematen du edo etzaio behar bezalako garrantzia ematen, baina iruindarrentzat adibidez txupinazoa zeinek botako duen, ba benetan zerbait oso oso simbolikoa da. Guretzat adibidez importantea da jendeak erabakitzea. Pixate, Iruñak eta baitare, mankomunitateak hor ikusi da ba, kalapita, egon dela bereziki, Imarkoa ingo zabor plantaren proiektua ba, zela legezkoa salatu zuten, ba, hainbat talde ekologistek, baitare auzitegi nagusiak ba, proiektua bertan bera utzi zuen, zabalpena aurre ikusten zuen ba gobernu akordioa, eta badirudi ba orain ba proiektuak ba aurrera egingo duela, eraikuntzak hasiko direla. Nola ikusten duzu gertaturiko guzti hau, eta zer ildo babesten du Iruñako EH Bildu Karlo honetan? Bueno, nik uste mankomunitatean politika oso polita egiten ari dela, oso legealdi garrantzitsua izan da. Aspalditik zintzilik zeuden aspektu asko martxan jarri dira, eta alde horretatik banik egin den lana zoriondu behar dut. Honen parean esan behar dut baita ere Navarra Sumak UPN-PPek egin duten oposizioa izan dela iaia histerikoa, ezta? Eta alde horretatik aipatu dituzun proiektuak aurrera doazela ba oso berri ona da. Haiek bueno, ba saiatu dira zapusten adibidez Imarkoainen gertatutakoa, baina claro, gogoratu beharko genieke guk Imarkoingo hori proposatzen genuen bitartean haiek proposatzen zutela Iruñeko zabor guztia kamioietan tuteraraino egunero eramatea, ez? Hori da, errealitatearen aurrean jartzea, pentsa ze jasangarritasuna dagoen horren atzean. Beraz, ba, ni postu egiten naiz noski proiektu horiek aurrera doazelako, eta egiten ari den politika, ba, benetan, pesatzen dut legealdi oso oso importantea izaten ari dela. Legegintzaldi osoan nabarmenduriko eztabaida izan da Labriteko pasarelaren konpontzelanak. Zabaldu zenean EH Bilduk aldarrikatu zuen xaututako dirua berreskuratu beharko zela. Hori nola egiten da? Pues hori esplikatu beharko luke Maia Jaunak, ze guk pasaden legealdi amaitu zenean utzi genuen ja gidoi bat prest, zaldaina desmontatu egin behartzen, eta udalak jaso behar zituen aseguru etxeetatik 800.000 euro beste berri bat egiteko. Beraz, gidoia markatua zegoen. Ze gertatu zen? Ba hori, ba enpeño politiko batengatik, bere hitza jan behar ez izateko Enrique Maiak esan zuen hori konpondu ahal zela bai ala bai. Eta zer egin zuen? Ba instrukzioak eman, gastatzeko berdin zuen zenbat eraikitzeko ber konpontzeko pasarela. Ze gertatu zen horrekin? Ba bueno, ondorioa oso garbia da. Hasiera batetan 600.000 euro balio zuen zaldaina konpontzeko 1.400.000 euro gastatu direla. Nik uste dut kopuru horrekin dena esana dagoela. Hau da, Enrique Maia joan da desguace etxe batetara, esan du kotxe hau konpondu behar da, eta kotxeak balio zuenaren bikoitza ordaindu behar izan du konpontzeko. Ta beraz, hori noizbait esplikatu beharko du zeinek ordaindu behar duen diru hori. Ze azken finean, hori ez da okerrena. Okerrena da, orain Maia Jauna badoala etxera, orain okerrena da UPN-en orain arte egon diren politiko asko eta asko orain PP-era doazela, eta inork ez du aklaratzen kontua zeinek ordainduko duen.
Guk pentsatzen dugu hiriak ez duela bigarren aldiz ja garai batetan ordaindu zuen zaldaina berriro ordaindu behar. Ez nuke alarmista izan nahiko, baina akaso aukera badago lehen egon diren erdoil arazo horiek konponketen ostean ere berriro ateratzeko? Bueno, enaiz teknikoa, ezin dut hori esan, niri Iruñeko jende asko esaten dit, nahiago duela zaldainaren gainetik ez pasatzea, hori bai, esan aldizut jende asko esaten duela. Baina, bueno, en fin, pentsatu nahi dut, behintzat, orain zaldaina seguru dagoela, behintzat hori bai. Ahora, claro, gastatutako diru horrengatik, pues igual kristalezkoa eta diseinuzkoa egin altzen. Balbo atera utziko dugu Labriteko pasabide hau. Azken finean legegintzaldi honetan ere atentzioa guztiz deitu zuen beste elementuetako bat ere izan zelako, hor nola antolatu zen zaldi froga hori, nola bete zen Iruñeko garaiko arrasto historiko horiek zaldiz beteta eta lastorekin eta dena, horrek azkenean ondorioak izan ditu? Bat ere, hori izan zen beste bat, ikusi genuen, nola, San Ferminetan, ezin dugu aztu, hau antolatu nahi izan zutera San Ferminetarako, osea, eske, San Ferminen ordez jartzeko. Jende, hau, eske, hain da arrotza, hain da, ez dakit, ez, hain gutxi ezagutzen ditu San Ferminak eta Iruña bera, ezen pentsatzen zuen horrekin zerbait ordeztu ahal zutela. Eta, bueno, montatu zuten inguru historiko batetan, berez ondare historikoa den eremu batetan, hori ez, zaldi lehiaketa bat, nun egin zutena izan zen hasiera batetan dena arez bete, eta gero simaurrez bete. Eta gainera, hilabeteetan garbitu gabe utzi zuten. Dena zertarako, partidu bereko, UPN-eko zinegotzi oia zen enpresa baten eskuetan gauzak usteko, dirua osongi zegiten nori ematen zioten, eta batere arrakastarik ez izateko. Hain da horrela ezen hasiera batetan esan zuten, iragarri zuten, ez dakize munduko, txapelketarik importanteena izan behartzela, eta bigarren urtean ikusi dugu ez dutela egin. Beraz, errealitateak ere jartzen du kasu honetan eskuina UPN-PP ispiluaren aurrean. Historia aipatzea gustatuko litzaidake, zehatzago esan da memoria demokratikoa, eta legeak adierazten du Ezkabako gotorlekoa memoriaren leku izendatzea, horretarako ere lan maila sortu da, foru gobernu eta estatuaren artean, hor alkatea izango bazina, zer nolako proposamena eramango zenuke mai horretara? Bueno, nik uste dut Ezkaba mendia memoria gunea dela, ez da bakarrik Iruñari dagokion zerbait, bakizu baitere inguruko herrietan ere, inguruko herriekor badutela zeresana, baina argi dago memoria gune importantea dela eta zentzu horretatik eta trivializatu gabe, eremu hori trivializatu gabe egin beharko genuke aurrera. Guretzat memoria historikoa erronka oso garrantzitsua da, badugu hemen Iruñan bertan erorien monumentoan nun benetan pentsatzen dugu hasitako lana bukatu behar dugula, hor badago oraindik ez dakit ez, zutik eta bat ere eraldatu gabe monumento frankista bat, guk gure lana egin genuen bere garaian, izen aldatu genuen plazari, desobitatu genituen bertan lurperatuta zeuden general fascistak, falta da gauza importante bat, eta da eraikinarekin zer egingo den erabaki. Eta prozesu horri ere buelta, edo amaiera eman behar diogu, benetan, zakit, memoria historikoarekin behingoz ja, zakit, ez, zauri hori Iruñan itxi ahal izateko. Bukatzeko udalera bueltatuko bazina, bueltan izango dare, hiriburuko lehen armarria, udaletxeko paretan? Bueno, hori da. Nik uste dut, momentu honetan Iruñeko udaletxean, sarrera nagusian dagoena da Borbondarren familiaren armarria, 18. mendeko armarri Borbondarra, dinastia baten armarria, familia baten armarria,
eta pentsatzen dut gainera familia horrek ez duela bat ere meriturik izan Iruña bezalako hiri batetan bere armarria kokatzeko. Nik pentsatzen dut guztion armarria, kasunetan iruindarren armarria 1823-tik orain dela 600 urte. Ez errege on batek Iruñari eman zion armarria askoz ere egokiagoa dela. Baskar mila, geurean izateatik Joseba Asiron, Iruñako EH Bilduko alkategaia. Mila eskertzuei eta nahi duzun arte. Urren arte.